von der Leyenen 32 orduko superbientzia kiterako objektuak. Hasi mire. Mobilan kargadoria, importantea. A ber, nik burai emondotzet buelta batzuk, eta uste dut, hileko sekadore barik esengo nintzatekela bizi. Gauza bada, larrialdi egoera bat, eta larrialdi egoera bat katarro bateaz, ojo. Orduan, karo, ze pasetan da, zeurian berdina, ez bada argindarrik, ez da funtzionetan. Egonaz begira, eta existiruten die plaka solare portatil batzuk, oza, ez iran oin esen motxila kanpuen jarten bozu rollo, emigratuenko jasen nien, ez, beste leku batera, nikalko kargau baterixa bat, eta hostien zeu kargu duzu zeure telefono, eta neun eurobildia zikatuko naz, edo hogea berotuko dugu, edo zehoz orden. Bueno, ja, iru objektu. Eguzki plakak, sekadoria, oe bat, edo zer. Almohada bat. Nik almohadia sin duda, simpliagoa. Ez da elektrizidari bihar eta biharrezkoa leprako. Azte kanpinera eta almohadiak enjuta zaten hortiko asatez. Bai, eta almohadia hartu bidea la pentsau eta asketa segunak. Ze beste elementu bat? Bai, esan. Ni txikitan, existiduko, dia gaur egon bai, baina nukan, linterna bat, karraka batekin bezala. Karraka horrekin karga utxosi. Bo, neria zan, holan. Hori da, zapaltzekoa. Eta holan dakazu linternia eta mekanikoki karga utxosu. Ni ados. Ados. Eta gero eurak esaten da bien kiterako gauzak, nahiko. Sufi. Zer kantatu behar zaio, izilduten ari, urrunean entzuten da, bandera bat kantari. Kaixo da noi eta ondo etorri podcastera. Hasi horretik eskerrak emutia guraxau goienari, holako aukera bat emutiarren. Eta ongi etorri zen mungura dozten, eregin dozen miren txurrukari. Kaixo. Eta Maia iribekan bozi. Apa. Hau esan da, hasingo gara. Podcasta, Kontseilu Sozialistiak sortutako podcast bada. Podcast gela honetan. Eta Kontseilu Sozialistia zer dan azalketia pentsaizat ideia hona izango dela. Gero apurtxo bat gu komentauko duen kontu dan, egorren bueltan izango dialako. Ordan, Kontseilu Sozialistia ulertu bihu mugimendu sozialistan zati moan, eta zehazki mugimendu sozialistian erreferente politiko izateko sortu zen antolakunde moan. Hemen fondoan ikusten duzu, Kontseilu Sozialista deba bailara jartzen dauela, baina Kontseilu Sozialista eskualdeka antolaketiaz aparte, badau Euskal Herri mailan antolatuta EHKS edo Euskal Herriko Kontseilu Sozialistian bitartez. Mugimendu sozialista ipatut, vale. Mugimendu sozialista honezkero jende gehienak entzun deukiko dau, zer dan nondi da, baina bueno, beti azalpen simple batek nik uste lagunketan dauela, kokaketan gero aurrera hau sartuko garen ideia konkretuak eta momentuko ideiatan zelera egiten dauen ulerketako. Ordan guk ikusten geben mugimendu sozialistan sorreran ikusten nola gizartia oinarriketan dan banaketa, oinarrizko banaketa baten, bi zatian oinarrizko banaketa baten, alde batetik egongo zian bizirauteko derrigorrez lana inbiar dauen jente bat, eta beste alde batetik egongo zan lan hortatik aprobetxauta, hau da, beste batzun lanetik aprobetxauta bizidan jente bat. Eta gainera ikusten egoera hori etzala sosteniblia, hau da, funtzionamentua etzala egokisa. Horrek sortzen dauela violentzia pila bat, sortzen dauela ezberdintasuna handixa, eta miserixa galantak sortzen da bilela gaur egunean be. Eta ordan horri aurre egiteko biharrezkoa zela erreferentzia politikoa sortzia, mugimendu bat sortzia, apura bideratuko ebena, egoera horren iraultze bat edo aldaketa bat, alternatiba bat eskainiko bena. Eta kontestu hortan, lehenengo ikasle sektore baten eta gaztetxetako movimentu baten injarra hartzen hasten da movimentu bat, eta gerora ikasle abertzaleak egin hasita, hainbat talde, hainbat eragile sortu dira, mugimendu sozialista barruan lanian dabiltzenak, ikasle abertzaleak aipatu ikasle alorrekoa, Itaia litzake emakume problematikiari aurre jego sortu zana, ekide eukiko eke, artekimen sozialista, ezagunena nik uste dut ondiok BGKS izango dela jendiantzako, gazte koordinadora sozialista, apur bat hori bideratu eta gazte esparrutik eragilego sortu zana, eta azkenetara aipatu beharko eken ikuste dute Kontseilu Sozialistian sorrera, apur bat lehen esan dute moan, bideraketako sortu zan, apur bat gidaritza lan agilego lan hortan, gerora sortu dauena tresna ezberdinak, laneko autodefentsa sariak, etxe bizitza sindikatua, hemen bailaran bertan be, lanian dabitzenak. Ez dakit nire zerreri zerbait gehiago esatzuen, alde hortatik. Ezer gehitzeko, perfecto.
Bai, tarteka seguro izenen bat aztu xakula hor, baina bueno, nik uste dut ideia orokorra entendileko balixo dauela, ezkenien izen masa edo izen saltza hortan askotan gu ez dakil, baina jende asko galdeien dalako nik uste dut. Bai, nik esatia bai sortzen dela borondate batetik, baina bai sortzen dela behar batetik. Hau da, sistema kapitalistak dauzkan mugak ez dira erabakigun edo txarren menpekoak eta muga horrek gerota okerrau da, gerota dekadentzia maila altu baten da, hortik sortzen da, osea, bai. Sistema bera agortuta dauela, ez? Bai, hori da. Bai, eta miseditxe horri aurre egiteko alternatiba bat, biharrezkoa esalako. Borondate batetik bakarrik ez, biharretik bai. Eta horren bueltan, Deba Bailaran pentsau du podcasta sortzia, lehen esan du moan, Goienak aukera derrau eskaini dozkulako, guri eta Bailarako besti hori bai. Eta gainera ikusten dulako, apurtxo bat, gainbera honetan komunikabide dakoin garrantzia, ideiak dakoin garrantzia, ideologiak dakoin garrantzia ikusita, importantia dala politikiari buruz berbaikia, importantia dala ideia galiketa geixen zabalketia, eta apur bat burruka kultural moan be entendio biula, edo zein burruka entendio biula, gentian jokaketako modua, gentian pentsaileko modutan, eragiteko akuna aukera gaporatxau biula, eta ez da, gureko herrian berriketa jendu moan, sare hau erabili biharko dekela hortarako. Bai, ze bai dago geratu lortzeko politika, ez? Politikoek lanpostu bezala itzen dena, ez? Politika instituzional hori, eta politika hori baino askoz gixau da. Eta esatia ni politikatik nago, eske ez da guztiz egisa bez, osea, politika dago gure bizitzako espazio danetan, eta importantia da hortaz hitz egitea, hortaz eztabaidatzea eta gu izateko horretarako leku bat. Hori da, eta zela funtzionen daben lehenengo honek, gerora seguramente pare bat hilian behin edo hilian behin antzeko zerbait sortzen saiatuko gara. Gaur hasteko eskatu dutzuet, Maia eta Miren eskatu dutzuet, albiste bana edo notizia bana ekarteko, zuek aipatu gura dozuenak, eta horrekin hasi gurako neke, lehen ordenekin jarraitu biharrian, beste aldera. Maia. Ikusin dugu ekarri ditut bi albiste, eta bisak daukien lotura zuzena, Euskal Herriko polizia indarrarekin. Orduen, lehenengo titularra izango zen. Ertzaintzakin. Hori da. Lehenengo titularra izango zen. 2030erako 8.000 ertzain izatea aurre ikusten du Jaurlaritzak. Hori izango litzatekela, legez egon daitekeen agente kopuru gorena, esan da, utopia da 8.000, guk 8.000 iristia gure dugu, eta horretarako enplegu plan bat diseinatu daue, eta enplegu plan horretan, 700 lanpostu aurre ikusten die etorkizunerako. Plan horretako beste oinarritako bat, haunegia tipo, nik sumetantzeten gauzak, plan horretarako, plan horren beste oinarritako bat da, Arabako arkaute dala polizia eta larrialdietako Euskal Akademia hori indartzia. Honek bere denboran eukizaben barnetegi funtzio bat edo beteten zauen, barnetegi eredu hori berreskuratzia, konfiantzan eta kohesioa lortzeko ertzainen artean, eta abar, hori da udalekuak. Eta horrekin lotuta ekarri duten beste titular bat da, pixkate, azken aldean bai entzun dutela, kuadrien igual komentau dien gauzak diela, edo etxien, ertzaintza ondoen ordaindutako polizia indarra. Osea, Jaurlaritza eta ertzaintzako gehiengo sindikala heldu zan akordio batera oindala gutxi, non puntu batzuk adostu dituzten, lehena izango zala soldatak igotzia, besteak beste 4.200 zelan da, euro gordinera arte igo jakie soldata, igoko jakie soldata hemendik 2030 urte bitartera, hor, 2028 urtera bitartean, 4.200 euro bruto. Bale, hilabetekoak. Hori da. Eta gero, izango zala, beste baldintzetako bat, ertzaintza modernizatzea, eta bai ondala, estontan atera da notizia bat dala bodikamak, ez? Egongo diela 1.300 bodikam, diela hemen eurak txaleko erokiko doien kamara batzuk, jongo diela, supuestamente, segurtasunan eta transparentzian izen horretan, mundu dana grabatzen. Edo zein momentutan, eukiko da eurak aukera, 1.385 usto diela, 1.385 agentek eukiko daue kamarak inkorporauta beraien uniformetan.
Bueno, eta gero esatia hori ez, gobernuak 45 milioi euro milioiko inbertsio ingo dauela, eta eta gero aparteia, hau ja kuriosia de, zeregin espezifikoak edo itiagatik, eukiko daue plusak, beraien soldatan, eta zeregin espezifiko horrek izango die herritarren arreta, ikerketa lanak itea, osea, espioitza eta barreta abar, jendetzaren kontrola, entrenamendu espezifikoak, osea, ez da segureko dauen esan hori, baina imaginatzen dut, eurak geroz eta kapazidade, txanda, pues, fisiko handi hauak, esan Krav Maga eta eurak entrenatzen dituzten arte martzial horreik, edo, ez da getzen godien tiro entrenamendu espezifiko batzuk, bueno, eta hori egiteagatik, formakuntza horrek aurrera eramateagatik bebai, plusak eduko dituztela. Orden horretik nik ekarri dituten titularrak. Eta, hori izan dutena ez, gobernuak 45 milioiko inbertsio bat ingo dau, baina gero daukogu Hego Euskal Herriko osasungintza publikoa, izango zen Osakidetza, OE faltan, egundoko itxaron zerrendekin, zelan da operazioak bebai badabitze eteten, bueno, eta abar luze bat, izan hezkuntzan eta beste sektore publiko batzutan. Ez? Bueno, nik ekarri dutena, nik ekarri txuten titularrak. Bai, eta hor notizian aipaketa zen kontoen, nik ustot biztakoa diala modernizazioa aipatu oso ikusi bestik ez dago, kaletan patroien dabitzen BMW barrizak, ez da, kotxe bakoitza zen baliziokoan irakurri nahen, gutxi, baina egiz esan, kotxe galantak egun xaue, eta aipaketik guranen bebai, kamaran kontoken aipatu oso ez, nola transparentzia lortzeko zera dan, bueno, gero ikusi bestek ez da bazkenengo kasutan, transparentzia minimua bihar izan den kasutan be, bueno, ez da, transparentian kontrakoa zen jan, baina ze ez transparente joaketan da ben ertzaintzak zela, imposibilidan jakitea zein boto den kasualidades bala bat zein boto den, kontrako da nahi jenda bila. Eta, aipaketia bai, azuk aipaketa zen bigarren satixekin lotuta. Nola, dana miseixara doian momentuan, dana gaizki doian momentuan, biharrezkoa dan realki estatu honeintzat biharrezkoa dan injar armago oso potente batzuk eukitia, eta kapazitatea eukitia sortu lehizken protesta eta sortu lehizken movimentu danak bareketako injar armagoak eukitia. Eta gero, esan duten honez, inbertsio milionada honek ez da gure esan diru hau osasungintza publikora edo hezkuntzara edo beste zerbitzu publikotara bideratzen basan dana ideal jungo zanik. Urote esan, estatua hasieran esan dozu moduen gainbera baten dau, zerbitzu publikoak gainbera baten daz, sorpetuta daz estatuak bata bestiarekin, eta naiz eta diru hau hortara helduko zan beste momentu bat berriz lepo ingo zagoela eta berriz egoera igualean egongo ginenik. Bai, netzat importantia da azpimarratzea, poliziarako erabiltzen dirua, defentsarako erabiltzen diru hori erabili beharko zala, bueno, beste erabilera sozial batzutarako eta biharrezkoa dela, eta hori behar dela. Baina, egisa da, ongizate estatua bere garaian ekarri zebala, ongizate estatua bai ekarri zan oparotasun garai bat, baldintza hobeago batzuk, ez gare garai horretan. Eta zuk esaten dozuna. Alde batera utzita be, segurtasunian usten den ezin da konparatu zerbitzu publikoak versus polizia, baizik, polizia horren aurrik presupuesto ABB, arazoak egongo ziren, ongizate bat sortzeko da ondako. Nik uste hori, akatsa hori dala, pentsatzia, presupuesto hori beste leku batzutara bideratuko balitz, egoera solventa bengo zala, eta ez da egia. Bai, hori da. Ongizate estatuan galera garai baten gare, eta horri ez jako aurre egiten. Banaketa, politikari hobe edo okerrau batzukin, eta banaketa hobe edo okerrau batekin. Berdinan ikustot poliziakin beakin, polizian funtzinua be, ez talako zerbait objektiboa, hau da, polizia presupuesto gehixokin edo gutxiukin, polizia izaten jarreketan dau, ertzaina izan edo municipala izan, polizia izaten jarreketan dau, baina nik uste horri buruz ingula saio oso bat ingula, bestela fango xako denporak hemen. Bai, bueno, modernizazioakin puntu bat ez dakite euskerazko zerbitzua modernizazio hortan baitan sartzen den, baina nahiko barregarrixa da etxegabetze bat euskeraz edo erderaz eman desberdina dela pentsatzea ez. Bai, edo horregatik defendila bintzate parkaketia gauzatzok. Zerbitzu publikoari buruz aipamen bat inja, oin ustot sektore pribaturako saltu egi gura zebela, ez? Bai, nik karrioten berrixa industriai buruz da. Bueno, benetan ez da berri bat. Egin dut, berri azkenengo hilabeteko titular desberdinen zerrenda bat. Askotan gertatzen da, zuk ikusten mozu enpresa baten edo zerbaiten notizia bat. Eta baldin bada urruti dagola, edo, bueno, ez diala plantilla txiki xaukal enpresa horrek, ez dutzula gertutik harrapatzen, nahiko harkabian pasatzen dira
Ez? Berri horre danak, izten da enpresa, edo baldintzako kertzen dita, ez da ezer. Eta banoia beste batera. Hori da. Ordan, ekarri dut titularren zerrenda bat, ze batera jartzean bai, ematen dago aukera pixkat tendentzia hobeto identifikatzeko, eta ikusteko ez dala arazo bat, herri konkretu batekoa, ez dala arazo bat enpresatena, zeino arazoa. Osa, ikuspegi, hori da, ikuspegi orokor batetik hartu likela. Ordan irakurri ingo, bale, desente dia da. Bale, lan ustei eusten diete Bridgestoneko langileek. 15 langile kaleratu ditu Arrasateko ekidek, kaleratuko ditu. Greba mugagabean jarraitzen dute Trapagarango MFS-en. Gauz hartuko dute likidazioan Altsasuko Zunzundegi enpresa. Arcelorrek 33 langile kaleratu nahi ditu Legasan eta BST-ek 24 Zumaian. Guardianeko langileen gehiengoak enpresaren itxiera onartu du. Basaurin 355 langile kaleratuko ditu Bridgestonek. Ekoizpeneko aurreikuspena murriztu du Gasteizko Mercedesek. Hernaniko sete ere itxi egingo dute, 75 langile kaleratuz. Milaka lagun mobilizatu dira Nafarroako industriako kaleratze masiboen aurka. Elkarrekin manifestatu ziren atzo BSH, Volkswagen, NAN Automotive, Siemens Gamesa, Zunzundegi, Tasubinsa eta Teneria Somega enpresetako langileak. Oñatiko estalder ere itxi egingo dute. Gustosen bezala, zerrenda luze bat, eta hemen... Eta enpresa zuk esan dozunak die, bai handiak, Mercedes moduko enpresa handiak, baina gero bai die herri mailako negozio txikiak. Eta eskualdean bertan dagoenak. Ordan, bai, argi ikusten da, badagola rentabilidade falta bat, enpresa askotan eta sektore askotan, automozioan sektore izango zen ezagunena, eta gehien nabarmentzen dana, gainera balio dozko ikusteko zela, Euskal Herria ez da isla isolatu bat, eta Europako eragina guri eragiten dozkunez, eta hemen bebai eragiten da ben, da ikusten da, Alemania igual izango da okerren dean, gehien entzuten den automozioan sektorean berakadak ze suposatu da ben, baina Euskal Herrian be argi eta argi ikusten da. Gainera ikusten da honekin bebai da, zela eragiten da ben olako enpresen itxiera kaleratzeak edo deslokalizazioak. Eragiten da alde batetik. Ez da olako enpresan bertan eragiten dau, hornitzaile eta bezero kate luze baten, eta horrek enpresa pila bat eragite dutza. Zer eragiten dutza, ze azkenean, enpresa itxiera eta deslokalizazio hauek dia kapitala beste nunbaitzen inbertitzeko mekanismoak, ez? Akziodunek eta enpresa jabiek, honetan inbertidu ordez, beste zerbaitzetan inbertitzen debe. Baina enpresa horretan daren langileak soldata gabe gelditzen dira. Eta beste nunbaitzera joan media. Eta soldata, haue irutzegat garrantzitsua, ze hemen ikusten da langile esaten dugunean, ez da bakarrik fabrikara doiarren pertsona hori. Ze pertsona horren soldatak familia bat jaten ematotza, o bin artean, baina langile esaten dugunean, da soldata horrekiko menpekotasuna daukan sektore guztia. Ez bakarrik fabrikara doian pertsona ez, langileen ikuspegi ekonomizista hori edo pixkate. Alde batera latzeko orduan. Nik esango nuke hori dala gaur egun dagoen realidadia, gure eskualdian bebai hori da biela gertatzen, horrek eragina daukala gure bizi baldintzetan, eta bebai balio dela mehatxu bezala, lan baldintzako okertzeko eta soldata geizteko. Eta soldata ez igual absolutik geizti, baina soldata mantetzen bada geldi. Eta inflazio baldin badago, bizitza garestitzen bada, soldata beruntza doia, errealki. Erosalmen hori galtzen duzu. Ni nere ingurua mainabil ikusten gainera, hau, fenomeno hau da bilela ematen oso modu isolatuan eta oso modu isilen. Danok daukogu lagunak, ostiraletan, ez doiatzenak lanera. Edo erte baten darenak. Edo hui ez dago lana, eta ez dago lana, eta lehengoa da montadoria etxera juten dana. Edo 3 hilabeteko kontratu batetik bestera saltoka da biena. Hori da, eta claro, kontuan hartuta gero bai hau sartzen dutena, Eltzen dala momentu bat, zeuk ez daukatzuna ez denbora errealik ez ezer, oza, zure lankidia zeuketako, ez? Ze denbora dozuen zabitze, alde batetik bestera danok saltoka. Bai. Oza, ekarten dauen antolatzeko, arazoekin, eta bar, eta bar. Etetiak horren barbitxa dira. Eta holako adibide pila badare, eta klaro, lana ez dagoen momentuan, azten zera beste kurrikuluma botatzen, beste enpresa batera joaten, eta ematen daudala hori irtenbide bat, ez? Baina realmente da irtenbide bat oso puntuala, pertsona batzui funtzioa baldotzena, baina gehien guai, ez? Osa, gero eta baldintza okerra guetan gare, eta benetan ez da soluzioa enpresa batetik bestera saltoka ibiltzea hemengo baldintzako betzeko. Bai, gaina esango neke notiziak eurako baziala horren adibide titularretan, esango neke 2 edo 3 titular baziala ere hitza eukainak. Bai. Hau da, itxe egingo dute Oñatiko Stadler enpresa ere. Hau da, bale, kasu hontan igual aukeriak utzuk beste batera zailera hileko, baina beste horrek emuten dau panorami ez dela asko sobi eukiko, ikusita krisi egoeri orokorra dela eta industrian orokorrian dagoela gainbera bat. Bai,
Bai, dagona da rentabilitate falta bat, eta bai, gobernu batzuk, Nafarroko gobernu eta adibidez saiatzen nahi dira inbertsore pribatuaren bidez egiten, ez? Baina inbertsore pribatuak askotan beste espazio rentagarri batzutara joten dabe, edo rentabilitate bizkorragok bat, ez? Ba, espazio finantzarioek eta holan rentabilitatea askoz bizkorra ematen dabe, eta industrian, sukaldo zueuki kartera pedidoz eskari zorra handi bat, baina gero rentabilitate gutxi, eta benetan irabazixak Ez izatea nahikoak. nahiko eskaz. Bai, eta etekinak gainketan dauen bitartean hola izango da, sektore bat estanean beste izango da, eta industria konkretu bat estanean beste bat izango da. Bai. Eta apurruan nik uste horrek bidea muten dauela urrengo Bai. plantailen gaira, nola industria batez be automoziokoan adibidez ikusten bu gainbera ekonomikoa eta irabazixak eukitia kostaten da bilela. Bueno, de hecho ez da irabazixak eukitia kostaten da bilela, da irabazixak haundiketia kostaten da bilela, sortzen daue beste espazio batzuk, beste industria batzuk, beste sektore batzuk rentagarria dianak, eta horreik auspoketan daue horren adibide kontestu horretan derrigorrez aipatu bidan armagintza industria. Bai, armagintza industria da, industria bat etengabe handitzen doiana, negozio ona izan dela eta izan dela historian zehar, ez gaur egun bakarri, baina gaur egun pixua hartzen dabil. Eta erabiltzen nahi dira Europar funtsak horretan inbertitzeko, Europar funtsak industria armamentistikorako bideratzen dira, enpresa asko jartzen da eskua hortan egiteko, eta zentzu baten, hemen bertan be ikusiko dugu, aukera dago enpresa asko horretarako saltua emateko. Eta nahiko arriskutsua irutze jat, ze bai dago, joera bat, ez, bere izteko, ez, armen ekoizpena. Ekoizpena eta erabilera. Hau da, eta pixkat igual salto egiten, ez, arman ekoizpena defentsarako, edo berrarmatze baterako, eta gero estalti dago armen erabilera izango zala gerra. Eta bai dago joera bat, bate bestena bereizteko. Bereizteko, ez dala berdina, berrarmatza eta gerra. Eta berrarmatzen da, gerrara bideratzeko. Eta defentsa da, gerra aipatzeko hitz polit bat. Gerra definitzeko hitz polit bat da. Ez? Bai, azkenean eskalada armamentistiko bati jarrizek gure esatzen izena, realidadian eragina dakona, eragin berdina nik uste dut gero eta arma geixo dauzela, eta estatuak gero eta armago dauzela, gero eta peligroso. Eta arregi iztia, estatuak armak nahi ditxula ez kamarote baten gordeta edukitzeko. Osa, gurot esan, ze intentzinoken erosten dien arma horrek, ez? Bai. Bai, azteko, merkatu errentagarri bat dalako. Claro. Bai, estatu batuek, bai, Europak interes berezia duke estatuek armak erostiak suposatzen dalako merkatu bat. Akumulazio bat, karo. Merkatu ireki bat, eta naiz eta oin egon Europan berrarmatzean kontzeptu hori, periferiako herrialdetan, azkenengo hamarkadetan, arma ekoizpena izan da merkatu bat asko aprobetxatu dana periferiako herri hauek erasotzeko. Bai, eta eragin zuzena kona, ez da, lehen aipaketa zen, baina, hemengo ekoizpenak periferiako herrialdetan eragin zuzena kona, hemengo gainberak periferian igoera horrekin zer ikusi zuzena kona orduan. Bai balixo dau, lehen Alemaniakin aipaketa zen apurat automozioan kontestua, baina nola entendileko ezin jule isla baten moan funtzionau. Nola Alemanian fabrika baten euli bat hilen bada hemen eraginako hemengo fabrikan. Hau da, entendileko konexio hori eta askotan kritikau izan xaku kontxidu sozialistiari edo, mugimendu sozialistiari orokorrian Euskal Herri xatik aparteko antolakuntza sustatu izana, eta esango neke beste behin, beste arrazoizko pixua kule entendileko globalki antolaketako biharra, edo gutxinez aliketa eskola haundixenia antolaketako. Ondo pentsen basatzue, ja gutxi gorera sarreria inju eta isaia espliko biharrekoak. Lehenengoko puntuan ja sartu gara. Bai, asmo daukan gaurko saioan, batez be maiatzan bateko manifestazioari buruzko deialdixa eta lanketi egiteko, ikusita bai bailara mailan eta Euskal Herri mailan azkenengo hilabetian, pilpilean edo, hauza odabilen gai badala gerriana, Kontseilu Sozialistak, Euskal Herriko Kontseilu Sozialistiak, gerra imperialistari ez izenian edo izenburupeian deitu dau manifestazio bat Bilbon, maiatzan batean. Eta, gaurko asmoa da, edo nine karren asmoa behintzat, ondo pentsen pasatzue, herri banatu duen esku horri nahi, goñatin behintzat bakit buzoi, dano jaso zuela, ondo banatu behintzat. Apurat esplikaiti eta hor dauzen punto principalak jorraketia. Hori da, lehengoko puntua igual ez, miren zobia sartu zara ez, izango zan Europako oligarkiak estatuen berrarmatzea eta gerra bultzatzen ari dira.
Bai, nik ustot guk argi adierazten postura dela berrarmatze horren kontra garela eta garai ez dela momentua joateko gerrara edo gerran aldeiteko, ez da momentua berrarmatzea justifikatzeko, momentua da berrarmatze horren aurka itzeko gure espazioan eta lanian, lagun artean, gobernuari hori exigitzeko, antolakuntza forma guztixetan, ze bat, berrarmatzea, hori, sartu nahi dozkon beldurretik aratago, industria armamentistikoan merkatua indartzeko modu bat da, bai estatu batuei, bai Europa eragiten dotzana, eta bestalde, horre danak sortzen dabena, hau da, potentzian arteko kompetentzia horren sortzen dabena, eta gerrak sortzen dabena da langileon miseria. Demagun, kasu hipotetiko hori gerrara soiatzera, gerra frontera soiatzera. Zuk borrokatuko dozu, zure parean beste herrialde baten bizidan zu moduko beste baten kontra. Zein da gerrara jun behar dana? Von der Leyen? Bere seme-alabak? Elon Musk, bera da jun behar dana gerrara? Ez. Da hori da, hau da, langile, potentzien kompetentzia versus langileen miseria. Eta ezin da saldu, gerretan galtzaile nagusiak langileak dira, alde batekoa zein bestekoak. Eta hori aragelkibia da nire ustez. Bai, antzeko nire ustez, paralelismo nahiko antzekoa zein leke lehenengo mundu gerra ekarri eskero, aporrat beste termino batzutan da, baina lehenengo mundu gerran ostian askotan aipaketan Ipar Euskal Herriko kontestuan, nola Ipar Euskal Herriko pila bat biztan lebilizian Frantziar estatuan menpe esaten da ez, Euskaraz baizik etzakiten haiek, morpula patri ez dakizer, gaur egunian orduan, logika berdinan bueltan funtzionan izan arren, gaur egunian ez dula gure interesak esan duten enabilea nazinuari buruz, hau da. Ez da langileak ez da bila, klase moguan dakoin interesa defendiko gerra hortan, defendiko baina kontrako dana dela, defendiko bila beste batzun interesak, garai hortan, ikuskera horren arabera, ez da, Frantziar estatuan interesa defendio ziren moan, gaur egunian klase moguan ez diala gure interesa defendiko beste batzuna baizik. Oso ados. Piskat, zuk ekarri dozun puntu honetan aipatu dozu beldurraren puntu hori ez, beldur mekanismoen puntu hori, bigarren puntua hori izango litzake, izango zen, berrarmatzeak segurtasun eza eta eskubideen urraketa ekarriko du. Azkenien, beldurra zabaldu eta izan da, gastu militarra justifikatzeko kanpaina baten murgeldutagaz bere horretan, de hecho, podcast honi hasiera eman dotzagu 72 orduko superviventzia kit hori, beldur mekanismo simple bat eta argia izango litzake, sortzen duzkue beldur batzuk edo ezin egon batzuk gure baitan, ostien, gero eurak modu lasai edo guk modu errezau batean asimilauko ditugun neurri zorrotzauak inposatuko dituztelako. Neurri hauek aidea esartzen modu ez demokratiko baten. Inor ez jako galdetzen nahi zenbat igo presupuesto militarra, zenbat aurreratu, Pedro Sánchezek aurreratu ditu helburuak, iten dabiena da, beldurra sartu, eta orduan, beldur horri amaiara emateko justifikazio moduan, guk hau bingo dugu. Eta David saltzen beldur horren soluzio bezala Europan berrarmatze bat. Ez? Eta gero janik ekartzen dut pixka eta azte honetan zelan neuki dugun apagoi ezagun hau. Parentesi artean guk ordu beteko apagoi bat bizi izan dugu eta gero Palestinan eundaka egun David urbarik, argiendarbarik, suministro barik, ez gabe. Baina, gurote esan, nik ez dakit, ez dut ondo ulertu, nondik etorri dan apagoi hau, enaz kapasa entenderuteko gigabytes, mega, no seke, ez gigabytes esan da, kilobatio, ez dakit nondi datorren, nik ez dut entendiru eman dan arrazoia, ez dakit gaurkoz ondion eman dan arrazoi pixutxurik, baina ziur nau estatuak berak egoera hau baliotuko dauela, obviamente etorkizun baten, zelan da, hartu behar dituen erabaki gogor horrek, justifikazio baten peguen, larrialdi egoera baten izen peguen, segatik aktibau da larrialdi, zelan da, estado de alerta segatik por elektrizitatean, ez dakit, elektrizitatean inguruen bebai, sartu zain ja larrialdi egoeran Espainiar estatua, orduen, ni ziur nau, estatu etorriko dela, hartuko dauela hau, eta etorkizuneko beste neurri autoritario guzti horrek inposatuko dituela, eta gainera, geuk, jende asko ez da gai izango eta hartuko ditu neurri lasaigarri moduen, saltzen dozkoelako hori dala soluzio bat, eta benetan horrein behar jako nulerkera da kontrakoa da. Beldurra
soluzionatzen dabitzela esaten dozkue, eta benetan beldurra sortzen dabien mekanismoak erabiltzen dituzte. Osea, izan gerra, izan armak, izan ez beste estatu batzutan badabitzela ja Polonian zan punteria lantzen, soldauzka eskoletan, LH-ko eskoletan punteria lantzen, soldauzka ja inposatu daude, beste herrialde batzutan bebai ja hasi da hitz egiten soldauzka esto, Espainian bebai modu informaletan eta bebai komentatzen da, etorkizun baten, o zein izango zan, atzuk irakurri naben, holan ranking batez, zelan izango zan gerrara juteko ordenaba, militarrak, ez dakiz, no sé cuantos, bolondresak, y obligatorio. Bai, egon da baten bat, postu dana, 25 urte baino gehiago euskalako, eta gerrara jutiaz librauko dalako. Librauko dalako, hori da. Gauza, bat, zela postu zeinke, zure pareko bizilagunak. Zure neba txikia. Eta bi, leku askotan ikusi da, egongo gerra fisiko bat hemen gertatzen kasu hipotetiko horretan, begira Ukrainian. Zela dabitzen mundu guztia gerrara bideratzen, zure 25 urteko lerro edo muga hori, egun batetik bestera, desagertuko da. Neri importante pentsa ese bai, bilurran erabilera aipaketia gerratik aparte bai, hau da. Ezaguna dakudanok pandemia pasau geben hortan nola erabile esan ez da alarma hori, baldintza politiko danak, eskubide danak urratzeko. Ordan, kontestu hontan be, gerrian aitzakipeian, edo gerria baete datorrenan aitzakipeian, nola aprobetxauko dagoen, eta aprobetxaien dabitzen ja, kontrol neurriza zorrozketako, teknologia erabiltzeko gizartian kontrolerako, politika eskubideak gutxitzeko, eta uste puntu importantia da hori. Nik uste dut gaur helarazten da nahi dugun mensajea bai dela esatia, ez? Osea, Europan defentsan eta autonomia estrategikoan aitzakipean iten da bien guztia, ez dala egia. Bai, hori da. Eta ez dala gure defentsa. Eta ez dala gure defentsa, hori da. Gurek daukan defentsa bat. Hori da. Eta paseuko gara hirugarren puntu batera, lehen Mirenek zeharka aipatu dau, nola erabaki honei danak, hau da, berrarmatzen erabaki danak modu antidemokratiko baten imposatu diala. Azken azuk azizara ipaketa nola Pedro Sánchezek aurreratu dauen 2029-erako esarri jauen helburu armamentistiko 2025-era. Barne produktu gordina uneko bisa uste dala. Bai, berez... Uneko bi da, baina ez da bila deskartatzen uneko 3 batera ere... Berez naton parte izateko exigentzia bat izan da uneko bisana. Barne produktu gordina uneko 2, defensa dela bideratzea. Kontua da ez dela bete, eta oin exigentzia bezala esartzen nahi dela, eta hori gaur irakurri da ofizialak. Espainian 100 igoteko aukera, eta estatu batuetan 105. Osago desan 1 txiki baten muten dago baina. Bai, eta horra ipatu guranen nire bai, inposizio horren barruan sartzen dela, neurri danak ez da bitzela inun botaien, osea, ja ez gentiak ez da bola botaien, osea, ez da bit botaien politikoak eura bez, eta nola erabili da baina hori beste alderdi politiko batzuk, nola ez tan kritikau armatzia, esango zen, ez tan kritikau inbertsio dan, ez tan kritikau ikusi dan arte beak bere borondatez, oda, inun botauarik onartuko ebela, oda, dekretazo bidez onartuko ebela neurri honik, ordura arte, danak isilik. Hori injanean, ahotz batzuk azten dia kritikaien, baina bakarrik ahotzak azten dia kritikaien, hau da, inok ez daueten harremanak PSOekin, edo ez da bai, zuzenean zein leke nola sozialdemokraziako alderdizak alde batetik. Eurak gobernuan parte dianean ez dauen ez herrien joera honek mozteko, eta gobernuan parte ez dianean eta gobernuan apoio dianean, bakarrik modu diskursiboan erabiltzen dauen gerrian kontrako diskursoa, da gero realki praktikan jarraiketan dauen gobernuan parte izaten, edo bentsat apoioa. Bai, eta dana inmeniten, ez? Adibidez, Palestina aipatu dozu, eta ondo dago Palestinako estatua onartzea, bez? Estatu zilegi bezala onartzea, baina eske gaur egun 46 kontratu baino gehiago dare Israelgo Espainiako gobernua dauzka 46 kontratu baino gehiago Israelgo industria militarrakin. Eta hori da 1.040 milioi euro baino gehiagoko kontratu bat. Hori etetia da neurri bat hartzea Palestinako sarraskia galditzeko. Ez Palestina estatu zilegi bezala izendatzea. Bestea diskursiboki da, ez da bezertarako balio. Bai, eta nik uste hori repetilen dan joera badala, hau da modu diskursiboan bai, baina gero realidadera ekarritekoan alderdi politikoak ez da bila konponbiderik eskainketan, eta ez da bila alternatiba realik eskainketan, espada betikoketan jarraiketia oinarte eukiduna. Ondo pentsatzen bezatzu, azkenengo 2 puntutan sartuko gara. Bai, pixkate, azkenengo 2 puntua da pixkat
oinarte hitz egin duguna laburtzen da, ez? Hau da, gare globalizazioan fase baten nun dekadentzia garbia dagon, bai industrian, bai beste espazio askotan, eta horri aurreiteko, neurri desberdinak esartzen nahi dira. Bat, asko aipatu gunez, industrian hitz egin duguna, eta sektore errentagarrietarako saltua, armamentistikara kasu, baina baita be mugako zergak esartzen ari dianak, beste neurri protekzionista batzuk orduan globalizazioa bere mugetara heltzen ari da, horren aurrian beste neurri batzuk esartzen nahi dira, eta guzti honetan, galtzaileak, benetan, langileak. Orduan, zuk lehen indozu konparaketa, lehenengo mundu gerrakin, desberdintasun handi lehenengo mundu gerratik ona da ez dagoela langileri antolakuntza egonkorrik. Berrarmatze honi eta gerra honi aurrea ingotzan. Eta hori desberdintasun garrantzitsua da. Eta ustot hori badala inberreko lan garrantzitsua. Bukaria mungo dutzagu? Bai. Azkenengo puntu honekin. Neri guztoko jaten, sozialen aipatu duzu, ez? Zatia maiatzak bat, mobilizazio bat egongo dela Bilbon ostegun hontan, eta berrarmatze honekin amaiera moteko guztoko jaten ezatia. Europako estatuen militarizazioan aurrian, pixkatzuk esan dozu nahi lotuta, ezinbestekoa dela kaliak hartzea eta gure egin beharra dela klase batasunean eta elkartasunez jardutia. Azkenien, langile klasearen bizi eta lan baldintzak dabizelako prekarizatzen, eta holako gora baten aurrian gainera dabitzu, velocidade oso modu azelerau baten, eta ikusten da, eta notatzen da, eta gure inguruko jendiangan igual politikaz hitz egiteko ohitura ez daukan jende horrek behin nabaritzen dau bere barruan tensio egoera bat, ikustea besterik ez da bazte honetan zelan olako apagoi batek zelan alterau garen danok eta jarri garen okerren nien. Gauztu ditugun supermerkatu guztiak. Hori da, ez nebarik geratu garela, kanpingaz gabe geratu garela bai dekatlonetan, bai ez, badagoela lan alarma egoera bat, badagoela jende bat alerta eta pixkat, nik hori modu positibuen gustoko jaten esatea indarrak batzeko ordua dela, indarrerak ustaldi bat iteko ordua dela langile klasean aldetik, esateko gu ez gazela preste uren gerretan geure gorputza lehengo lerruen jartzeko, hori da, gure bizitza lehengo lerruen jartzeko, eta eurak egongo diuren urrezko tronotatik dana ez, ajedrezeko partida bat izango basan moduen erabakitzen. Orduen, niri gustoko jaten pixkat luzatzia gure baiarako deigaldia zein dan, autobusak aterako ditugu herri diferentetatik, Oñatitik zurtan aterako, mitxon badauketen, amaiketan Bergaratik, amaikak ez laurden gutxitan, hemen daukat. Oñati, amaikak eta Bergara. Izango zan, Oñatin korreosetik amaiketan, Bergaran amaikak eta laurdenetan Ibar Garaien, gero, Aramaixon aterako da amaikak laurden gutxietan autobus geltokitik, amaiketan Arrasaten ospitaleko autobus geltokian, eta amaikak eta larenetan Atxabaltan Azdeko autobus geltokian. Eta gero izango da, badanokara joen, mobilizazioa amaitzen danean, iruretan buelta. Tordeen, bai luzatzen dugu hemenik, ez? Maiontatik luzatzen dugu bai deia mobilizatzeko, eta, bueno, ez? Bai, ni bukaketako esan gure alde batetik, honi lotuta, deialdixari lotuta, superbientzia kitik existien bada, benetan, langile klasea eukiko superbientziarako zea bat, baldintza biharrezkoa dela, antolaketia langile klasea, klase moan, eta benetan, joera honi aurre ingo zehauen, zera bat, antolakuntza bat sortzia, superbiu daigun. Bai, nik hor gehitzeko, asko hitz egin dugu gerrataz, eta gerraren kontrako egin beharretaz, ez? Baina bai, ontsi hortan dagoen egin behar zehatz bat, maiatzen bateko mobilizazioaz aparte, bai da, egoera honetan sortzen dian joera reakzionarioi aurre itxa. Eta luzerako ematen dugu berbaitzeko, baina bai, egoera, operatoasun garaietan, joera reakzionariak badare, baina txiki badia. Eta baina ingaren momentu baten, dagoela, esakindasuna handixa, miseria handixa, aldaketa asko eta bizkorrak nun burua saturatzen dozkuen albistegi guztixetan. Kampaina reakzionario
Hori da. Pila bat, Orduan, nahi badago benetan antolatzea importantia da, daren sujeto zapalduak kriminalizatuak eta horre danak, borrakan parte hitz. Eta horretarako beharrezkoa da, daren joera reakzionario eta mugimendu fascista guztiei aurre hitz. Eta hori, bebai da gerran kontra itea. Hori bebai da gure egin beharretako. Bai. Eta horrekin ikuste dut, itxikula zentzu baten hasieran be aipatu du. Podcast honen helburua bai izango dela ideia mailan lan ikia, hau da, balixo izatia sortzeko ideologia bat, sortzeko ikuskera bat gaur egungo errealidadiana biharrezkoa dana, hau da, gauzeiri aurre hileko biharra azpimarraketia, eta horri aurre modu bateratuan, eta beti zapalduenan alde lan inaz ikia. Orduan, eskerrik asko Maia eta Mire. eskerrik asko. Eta ondo pentsen basatzue, beste olakon baten batingo. Eskerrik asko eta hurrengora arte.